Noiz sortu zen Alaitzeko Txalaparta elkartea? Alaitzeko Txalaparta elkartea sortu zen 2019ko maiatzan, ez? Bai, horrela izan zen. Nor izan ziren elkartearen sortzaileak? Bueno, geunden guraso talde bat, Barañoengo plazan zehar ibiltzen ginala, eta nahi genuen leku bat gure aurrak ez egoteko tabernaz, baizik eta zerbait girotuagoa eta horrentzat egokiagoa zena. Eta saiatu ginen aurkitzen zerbait plazan, eta azkenik lortu genuen alokatzea hemengo lokala. Nola aldatu da elkartearen konposizioa sortu zenetik? Bueno, hasieran bilera batzuk egin genituen, jendea apuntatu zen, 78 edo bazkide hasi ginen. Horietatik 21 edo ja alde egin dute, baina jende berria sartu da, eta orain 60 edo bazkide gaude. Zenbat kide ditu gaur egun elkarteak? 60 kide edo, ez da. 60 inguru. Berez, Alaitzeko Txalaparta sortu zen, Alaitz eskola publikoa hemen egonda, bertako gurasoak elkartu ginela, eta gure intentzioa holanda beti, batzuk alde egiten duten enean, hortik jasotzea guraso eta familia berria. Zein profil profesional edo zale ditu Alaitzeko Txalaparta elkarteak? Bueno, elkarteko kideen profila da, Barañoengo gurasoak izatea. Hasieran bereziki, Alaitz eskola publikoko gurasoak edo ikasle ohiak edo izatea. Eta orain ja ere ireki dugu pixka bat beste eskoletako gurasoei sartzeko aukera emateko. Zeintzuk dira Alaitzeko Txalaparta elkartearen helburu nagusiak? Bueno, esan bezala pixkat, Iruña edo Barañoen izan da eremu orokorrean erdaldun bat, hasieran baten lortu nahi genuna zen, bertako aur gehienak edo danak euskararekiko afinitate bat izatea eta leku bat gure seme-alabak nolabait euskaraz aritzeko aukera hori izatea. Egia da guraso gehienak ez diela euskaldunak edo batzuk bai beste batzuk ez, baina behintzat giro hori edo aukera hori sustartu. Zer helburu epe luzerako ezarri ditu elkarteak? Epe luzerako, gure seme-alabak hazten diren heinean eta gian gu ere elkartea uzten dugunean jende berria sartzea eta hau urteetarako egotea. Berez nahi duguna da, Barañoenen izatea kultura aldetikan eta aisialdirako erreferente bat eta alden heinean alik eta euskaldunen. Nola antolatzen da barne mailan elkartea? Bueno, 60 edo 70 bazkide horien artean sortzen da junta bat, 5 pertsonaz osatuta, baina benetazko erabakiak gero asambladetan hartzen dira. Urtean behin egiten den asamblada orokorrean, edo eta zerbait berezia gertatzen baldin bada, eramaten da normalean asamblada berezi batera eta bertan tratatzen dira gaiak. Zer motatako jarduera erregularrak egiten ditu elkarteak? Bueno, gauza asko egin ditugu. Egin ditugu argazki erakusketak, kontzertuak, bazkariak, monologoak. Aurrendako egin die tailerrak, txori tailerrak, margo tailerrak. Mural hau ez da haiek pintatu da, baina beste aldean dagoena bai. Eta gero urtean zehar parte hartzen dugu Barañoengo Jai Batzordearekin herriko ekintzetan, jauteria, kolentzero, jaietan, Santa Ageda eta
ekintza guztietan. Nola finantzatzen da Araitzeko Txalaparta elkartea? Bueno, pues, bazkide izateko kuota bat ordaintzen da, eta kuota horren bitartez saiatzen gara minimo horiek betetzen. Hortik aurrera ere, pues, bazkal, afal edo pote batzuk hartuta, pues, hortik ere zero-zero ateratzen da, eta hori litzateke. Eta hori da finantzazioa. Zer mekanismo erabiltzen ditu elkarteak erabakiak hartzeko? Pues, berak esan duen bezala, urtean behintzat, badago junta bat, erabakiak hartzen dituena, baina urtean behin egiten da asanblada orokorra. Gauza konplexuak baldin badira, egiten dira asanblada bereziak, eta hor hartzen dira erabaki guztiak. Bai, gai garrantzitsuenak nolabait eramaten dira asanblada berezi batean, eta bertan bazkide guztien artean ateratako erabakia da aurrera eramaten da. Zer eremu geografikoetan jarduten du elkarteak nagusiki? Barainainen bakarrik. Ez gara beste lekutara joaten. Eta gehien bat, Udaletxe plazan. Bai, gure eremua da, besterik gabe herri mailan saiatzea mugitzen, eta hortik aurrera ez dugu bestelako nahirik. Zer desberdintzen du Araitzeko Txalaparta elkartea beste elkarteekin? Bueno, igual aurrak, Bai. Familia gara. Aurren gaia ez, beste elkarteak lagun elkarteak dira, eta hau hasitzenean, adibidez, gu ez ginen ezagutzen. Orain laguna gara, baina ez genuen deuz, Araitzen ikasten zuten gure seme alabek, eta hortik aurrera, hori da gure berezitasuna. Bai, Barainainen badie 4-5 elkarte, eta esan dakoa lagunen edo elkarteak direla, eta gurea da gehiago familiarra. Sarritan ikusten dituzu aurrak jolasean barruan, eta nahi genuen giro hori nolait aurrak ez izatea molestia bat, baizik eta haientzako lokal bat egokia egotea. Zeintzuk dira elkarteak epe laburrean aurre egin beharreko erronka garrantzitsuenak? Zer galderak, ez? Nik uste, pentsat Nikolan ikusten dut, herri mailan parte hartzen jarraitzea, eta izatea leku bat non guztiok ondo eramaten garen, aurrak izatea haien lekua, haien txokoa, eta ez dugu sede dolburu handigirik, nik uste. Horrela, orain arte bezala jarraitzean saiatzea, hori da horrengo erronka. Nahi dituzten familiak bere lekua izatea, eta aldenean gure seme-alabak helduagoak egiten direnean, gustatu nahi izatea, bertan sartzea eta sortutako honekin aurrera jarraitzea. Zein da emakumeen parte hartzea Araitzeko Txalaparta elkartean? Bueno, emakume eta gizonen arteko parte hartzea berdina da. Orain badugu junta bat, dena emakume egina da ona, denak emakumeak dira oraingo juntan. Aurrekoan biziren, esan nahi dut, ez da kontu txatan hartzen gehiagi emakume dago itzen ozkoa, eskubide berdinak ditugu, bete behar berdinak eta bazkideak ea. Eta lan berdinak egiten ditugu, afariak egiteko momentuan bai emakumezkoa, bai gizonezkoak sartzen die, barrak egiteko momentuan ere, edozen ekintzan ere. Zer ekitaldi edo jaialdi antolatu ditu elkarteak berriki? Edo azkenekoa? Urtero egiten dugu elkartearen eguna, eta montatzen dira puzgarriak umentzat, kontzertuak egiten dira, bazkaria egiten da, eta hori da gu bakarrik antolatzen dugun, igual ekitaldi handiena, Bai, hori da handiena. Gero badie beste batzuk barruan egiten diren, edo hemen kontzertu txikiak, monologoak, aurrendako ekintzak, baina holan igual handiena, bazkidearen egunean, nekok izan dakoa, puzgarriak jartzen dira herri guztiaren txat, edo noretor daiteke eta plaza osoa betetzen da, gero musika izaten da, bazkaria ere normalean bazkidea gatoz, baina edo nor apuntatu daiteke, izkatu hori. Zer modatako lankidetzan du elkarteak eskola eta hezkuntza zentroekin?
Bueno, gehien bat, eskolako gurasoa garenez, pimarekin zerikusia dugu, orduan eskolako gaietan murgiltzen gara, ez? Azkenean gure sementzako gaiak dira, orduan parte hartzeko joera badugu. Bai, eneko dion bezala, herri mugimendutan bera egonda sartuta eta badago hor, ni egon naiz ere guraso elkartean lehendakari moduan, azkenean jende berdina mugitzen da Barañainen arlo askotan eta bereziki alaitz eskolarekin badugu harreman hori eta bagaude kontaktuan. Zer modatako proiektu kolaboratiboak egiten ditu beste elkartekin, edo ez dago? Bueno, hemen badugu beste elkarte bat, Akelamendi deitzen dena, ezagunak gara, lagunak ditugu, eta beraiekin kontzertuak antolatu ditugu ere bai, baina hortaz aparte, jauterietan bi elkarteak parte hartzen dugu, ez da bien kolaborazioa, baizik eta herriarena, baina, Murala ere hiru elkarten artean Aizea, Akelamendi eta gure artean sortu genuen, berak diona. Ekintza desberdinetan tarteka elkarte batzuk elkartzen gara. Gehien bat euskaldunagoak diren elkarte horiek, elkartzen gara. Zer modatako babesa jasotzen du elkarteak entitate ofizial eta administrazioengatik? Bueno, subentzioak ateratzen dira eta eskatzen badituzu eta rekisito jasotzen da. Bete behar dira, bete behar batzuk eta eskatuz gero eta horiek betez gero, diru bat jasotzen duzu. Berez elkarte izateagatik ez dugu ezer jasotzen, baino bai dozein entitate moduan baduzu aukera eskatzeko. Gure kasuan kultur arloan eskatu izan dugu tarteka. Papeleo asko da, askotan ez da erreza. Lan asko da, diru gutxi ateratzeko, baina, Barañaingo udaletxearekin lankidetza hitzarmen edo akordiorik dago? Ez dugu akordiorik. Egia da kultura alorretik nahiko ondo tratatuak izan garela, baino egia da ere, adibidez, terraza zela eta izan ditugu mobidak. Orduan, zer esango zenun, bereziki ondo ez, bereziki gaizki ez. Baina ongi, ere ez. Ez dago ohitura handigirik Barañainen mailan, orain arte ez da ohitura gehiago egon ikuste elkarteak edo San Ferminetan gertatzen den moduan, peinekin hori ez da ematen. Gustatuko litzaiguke igual, baina momentuz Barañain hildo horretatik ez doa. Zer ekimen edo programa ditu Aletxeko Txalaparte elkarteak gazten parte hartzea sustatzeko? Sustatzeko, gu gure seme-alabekin gatoz, saiatzen garena da, ohitura batzuk euskaldunak garen enean, leku euskaldun bat ematea, nahi duguna da, gu handiak egiten diren enean, beraiek ere horrekin jarraitzea. Hori izango litzateke gure sustapena nire ustez, ez? Egia da gure seme-alabak oraingoz txikiak direla, helduenak 15, 16 urte dituztela, eta behar da pauso hori litzateke erronka bat gerora begira. Gazteekin bai saiatzen garela, baina ikusten gaituzten nolabait familia edo gurasoen elkarte bat, eta... Gazteak ez da erraza, lako elkarte batean sartzea, ez? Guztiak gurasoa, guztiak umeekin, gaztentzako ez da erakargarria. Gure ustetan, gure seme-alabak heldutzen diren enean, hor bai emango dela, suposatzen dugu, edo naia dugu pauso hori, eta orduan gaztetuko dugu elkartean. Zein da gazten kopurua elkarteko kideen artean eta nola aldatu da azken urtetan? Edo aurrak edo... Esan dakoa, familia gera gehienak... Aurren kopurua, 60 bazkide gara, zenbat aurre egongo dira. Beste 60. 48, 49. Ez dakit, halako zerbait. Berez bazkideak ez dira, baina egia da gure helburua dela pizkat aurroiek izatea referente bat. Hori oso nabaria da adibidez jaietan eta hola, ibiltzen dira Barañain zehar bere haien aldetik,
Baina, bueno, beti dute hemenez, Bai, bokata hartzeko bai, bai. momentua, edozen gauza gertatzen zaiela badaude ezagunak, eta... Da, elkartzeko lekua, ez? Zu kumeak uste dituzu, eta bai, beraiak badakite, hona etorri behar dutela, eta zu ez baldin bazaude, bera egongo da, o bestea. Behar izan ez gero, pues, beti dago ezagun bat, hau ere, Hori da. herri mailan pues, guretzako garrantzitsua da. Bai. Zer eragin du gazten edo aurren parte hartzeak elkartearen jarduetan eta dinamikan? Bueno, berez, gure dinamikan, zentrua da, ez? Hau beraientzako sortu zen, beraiengatik sortu zen. Beraz, nire ustetan behintzat, beraiek dira Bai, zentroa, ez? Dena beraien dako egiten da, o saiatzen da egiten. Esan dugun bezala lehen, ez gara lagun talde bat bildu da, baizik eta guraso, Alaitz eskola publikoko guraso batzuk gara, eta hori beti dago hor erdian. Orduan, inoiz ez dago moskeo aurrak daudelako jolasten, edo ulertzen dugu hori dela gure elkartearen epizentroa, ez? Euria egiten duen egun batean, bagizu sarretu ez gero, kriston zarata egongo dala, eta hori nahi ez dunak, igual beste elkarte mota bat beharko luke. Metabersoa ingurune virtual interaktibo eta iraunkorra da, non personek sozializatu lan egin, jolastu eta edukia sor dezaketen. Askotan errealitate virtualeko eta errealitate areagotuko teknologia erabiliz. Errealitate virtuala esperientzia guztiz murgiltzea da eta erabiltzailea ingurune digital batera garraiatzen da. Errealitate areagotuak elementu digitalak mundu errealean gain jartzen ditu, bien arteko elkarrekintza ahalbidetuz. Metaberso hainbat jardueretarako erabiltzen da, hala nola, bideo-jokoetarako, ekitaldi virtualetarako, lan bileretarako, hezkuntzarako, diseinurako eta simulazioetarako bertzea bertze. Gailu hauek erabil daitezke errealitate virtualeko beta aurrekoak, errealitate areagotuko entzungailuak, ordenagailuak, smartphoneak eta internetara konektatutako beste gailu batzuk. Eta azkena, zein aplikazio edo tresna teknologiko erabiltzen ditu elkartak bere jarduerak eta komunikazioa antolatzeko? Bueno, berriki jarri dugu pagatzeko tresna berria, ordenagailu berria. Lehen paperean egiten genuen, eta bazen pixka bat jaleo, eta jarri dugu ordenagailu bat, alarmetan dagoen antzekoa eta hori pagatzeko. Eta nik uste teknologia aldetik. Gero internet mailan bai agertzen dela, elkarte moduan jarri zelako, Facebook bat existitzen da, baina ez diogu egia zan garrantzi gehiago ematen. Teknologikoki ez dugu gauza askotik erabiltzen. Web horretik daukazu edo ez? Ez dugu web horretik. Eta nola lagundu dezake teknologiak elkartearen helburuak lortzen eta gazteen inplikazioa handitzen? Bueno, sare sozialak bai dela gaztendako hor filon bat, baina egia da gure mailan, herri mailan, guretzako askoz garrantzitsuagoa dela ekintzak egitea eta jendeak elkartea ezagutzea. Hau polana da gehien bat. Hau ez da negozio bat, ez dugu nahi bazkideak nahi duguna da, jendea pasatzen dena eta ikusten duna interesgarria izan daitekena, bertan geratzea. Baina teknologikoki ez dugu bilatzen ezer. Agertzen gara, lehen taberna bat zen, ez aldatu zen, taberna moduan ez agertzeko, eta Facebook eta gauza horiek, baina ez gaude TikTok, Instagram... Ez dago ez da internet, elkartean, imagínate. Teknologiaren aldetik ez dugu bilatzen. Ez gainera ere ez dugu nahi nik uste aurrak etortzea ona wifi hartzea eta rollo horretan sartzea. Hau da leku bat jolasteko, nahi duguna kalean utzi, baloiarekin, o peontzarekin, o nahi dutenarekin, baina kalean ibiltzea. Eta hori polita izan da, zen adin desberdineko aurrak elkartzen dira, eta, badituzte haien kuadriak, baina hemen ibeltza madia, adin desberdinetako... Azkenean horrekin ere, plazari bizi ematen zaio.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.